Eta datorren astean Iker Gazte kongresua izanen dugu Iruñean, horretaz hitz egiteko hementxe izanen ditugu alde batetik, antolatzaileetako bat eta Nafarroako UEUko ordezkaria Edurneko Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Xaloara. Eta bestalde batetik ikertzaile gazte bat, Ari Ziribas, Arratsaldeon eta ongi etorria Xaloara. Bueno, konta iguzue, zer da Iker Gazte? Dagoeneko ja bigarren edizioa daukazue, aurten Iruñean eginen dena. Zer da eta zergatik sortu zen kongresua? Bueno, Iker Gazte kongresuak, zuk esan bezala bigarren edizioa da, 2015 urtean egin zeleena, Durangon, eta utxune batzuk edo ikusita, detektatuta, apustu sendo bat izan zen, UEUren partetik, UEUra antolatzea. Ikusten zelako Euskal Komunitate Zientifikoak ez zuela elkar ezagutzen, eta hori oso aberasgarria izan zitekeela disiplina desberdineko euskal ikerlariak biltzea, nolabait. Eta Durangoko ura oso arrakastatsua suertatu zen, eta erabakia hartu zen 2 urtetik behin edo kongresua berriro ere antolatzea. Iruñan egitearen apostua plan estrategiko baten baitan dago. Azkeneko 2 urtetan apostu sendoa egin dugulako UEUn presente egoteko Nafarroan eta ez bakarrik kongresu honekin, etengabeko prestakuntzan eta gainontzeko esparruetan. Eta egia esan da, elkarlanean eta lan handia jarri dugu, harremanetan, instituzioekin, eta iaz ere Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin elkarlan hitzarmen bat sinatu genuen, eta harren ondorio hau da, hau etorri da, eta haiekin elkarlanean eskainiko dugu elsari oraikinean edo. Oso, gizu gainera Aritz izan zenuen aukera lehenengo edizio horretan parte hartzeko, Durangon okertzen ez baldin banaiz, nolako izan zen esperientzia hori? Niretzako oso esperientzia polita eta baikorra izan zen, ez? Lehenengo gauza da, nik ikerkuntza gehien bat ingeleraz egiten dudala, eta izan zela nire lehenengo aldia, edo lehenengo aukera zerbait euskaraz egin ahal izateko, eta niretzako hori oso garrantzitsua da, nik bintzat balore handia ematen diot. Eta horretaz aparte, aukera eman zidan, hainbat ikerlari gazteren lanak ezagutzeko, kontaktuak egiteko, eta baita ere, topo egin nuen bere garaian, karreran, masterretan eta horrelako lekuetan, ikasi nuen jende batekin zeinarekin, kontaktua galdua nuen, denboraren poderioz, eta beraiekin topo egin nuen, ikusi nuen zertan ari ziren, eta pertsonalki oso baikor baloratzen duen denengo edizioa, eta horregatik ere parte hartu beko dut orain bigarren edizioan. Oso, helburuei dagokionez pixkat aldatu dituzue edo antzekoak dira lehenengo edizioan eta bigarrenean? Ez, berdinak dira. Berdinak dira. Azken finean ikerlariek beraien lan gehienak internazionalki erakusteko nahi hori dute, eta asko ingeleraz egiten duzue gehien bat. Euskal zientifiko asko ditugu eta helburuetako bada hori, Euskal zientifiko hauek elkar ezagutu eta gainera euskaraz, haien lanak euskaraz argitaratzeko aukera ematea, ez? Zaila da gaur egun ikerlari izatea eta euskaraz aritzea, eta zuen lanak gainera euskaraz burutzearena. Nik uste dut dela ere segun ze disiplinatan eta igual ere pixka bat ezberdina da. Ni adibidez, zientzietan egiten noldan eta zientzia ikuspegitik era, Edurnek esan duen moduan, gehien badiotzen dugu internazionalera, ez? Eta hor, euskaraz internazionalean, zoritxarrez, ezin da gehiago egin. Baina beste disiplina batzuetan iruditzen zaidala aukerak handitzen ari direla, eta gero eta gehiago egiten ari dela euskararen alde. Eta egia da ere, hemen bertan Euskal Herrian lan egiteko eta hemengo enpresekin eta lan egiteko, euskaraz ikerkuntza egiteko aukera beti hor dagoela, eta nik uste dut, gero eta gehiago egiten ari dela, edo sentsazio hori daukat behintzat. Hor butzean, ez? Bai. Oso, euskal ikerlari asko daude Euskal Herrian edo gehiena kanpora joan dira.
Zer uste duzu? Bueno, nik uste dut asko egon badagoela. Baina egia da ere, hainbati tokatzen zaiela atzerrira joatea. Adibidez, orain berriki, nirekin doktoretza egiten ari zuten 3 bukatu berri dute, eta horietatik 2 atzerrira joan dira. Eta bestea hemen geratu da, ez? Dakit portzentai hori oso esanguratsua den, baina egia da oraindik asko jo behar dutela kanpora, igual hemen dauden laguntza faltengatik edo beste arrazoi batzuengatik, ez? Baina uste dut oraindik badela jende asko atzerrira joaten dena lan egitera. Aste honetan egia esan ez da hitzergatik, baina elkarrizketa gehienetan hitz egin dugu krisiaren inguruan, eta badirudi ez, krisiaren ondorioz ere sektore hau batez ere zuzenean asko, ez? Eragin handia jasan duela, ez? Sektore honetan. Bai, nik uste sektore guztiek esan dutela, ez? Krisiaren egoera, murrizketak egon dira, baina egia da ikerkuntza arloak eta unibertsitateak eta horrelakoetan murrizketa handia egon dela eta oso nabaria izan da azken urte hauetan, ez? Arazoak egon direla ikerlariak kontratatzeko edo zeuden ikerlariak mantentzeko eta inkluso hainbat proiektu aurrera atera ahal izateko, zegoen diru eskasiagatik, ez? Aldi berean, uste dut tendentzia azken epe motzean bizka bat horri buelta ematekoa dela, baina oraindik ez da gehiegi nabaritu eta nik uste nahiko kolpatua izan den sektorea dela. Izan duzu adibidez, beste herrialde batzuetako esperientzia bizitzeko aukera eta ikusteko adibidez zenolako aldea dagoen beste herrialde batzuetan? Nik estantzia bat egin nuen adibidez Suitzan, 4 hilabetetakoa, eta, igual Suitza zelako ere, baina nuen sentsazioa da ez nahi adina dirua, inoiz ez dagoelako nahi adina dirua, baina behar zuten guztia eta soberan bazutela eta inbertsio handiak egiten ari zituztela, ikusita unibertsitateak zituzten materialak, laborategiak, nola kontratatzen ari zuten ikerlari gazte jende pila bat mundu osokoak eta hori da eman zidan sentsazioa, baina da ezagutzen duan leku bakarra Suitza eta igual ez da Suitza baloratzeko lekurik aproposena, ez? Kongresuari dagokionez nola egituratuko da kongresua? Barnetegi moduan planteatuta dago, helburuetako bat hoxe edalako, ez? Disiplina ezberdinetako ikerlari gazte hauek elkar ezagutzea eta elkar ezagutzak trukatzea. Orduan, esan bezala Nupekin elkarlanean elesari horekinean izango da, eta goizetikan hitzaldi orokorrak izango ditugu. Bertan parte hartuko duten nazioarte mailan jada izena edo lortu duten 4 zientziliari, 3 egunetan zehar. Horren hitzaldi orokorrien ostean jada artikuluen txanda etorriko da, edo beste hitzaldien ikerlari gaztek aurkeztutako lanen hitzaldiak etorriko dira. Arratsaldean izango ditugu jada tailerrak eta mahai inguru zehatzagoak. Eta handik aterata, danak ez, baina erdia baino gehiago, Iruñean bertan lo egingo dutenez, danak elkarrekin saio osagarri batzuk, kultural batzuk eskainiko dizkiegu, 6etatik aurrera izango direnak. Eta horre saio osagarri horietan ere elkarnala bilatu dugu, eta euskalgintzako hainbat elkarteekin eta burutuko dira, bai. Eta hori izango da, hori asteazkena osteguna eta ostirale guardian jada sari banaketekin amaiera emango diogu egitaragoari. Ikusten da, lehen aipatu iazu gainera arrakasta handia duela, ez? Jende xentek eman du izena dagoeneko. Jada esan dezakegu, anaiatzen genituen hasierako zenbakiak apurtu ditugula, eta 180 pertsonek eman dutela izena, bertan parte hartzeko. Dena den epea zabalik dago oraindik, mantenduko dugu maiatzaren 9 arte, bezpera arte, bateon bate animatzen baldin bada, aukera emateko, etortzeko, baina jada esan dezakegu parte hartze oso handiako dugula. Beraz, antolatze alde horretatik pozik, ez? Oso pozik, bai. Harrera ona izaten du. Hori da.
Eta pentsatu zuen aldetik ere, ez? Azken finean antolatzaileak pozik egonda zuek baita ere, ez? Bai, zenbat eta jende gehiago, orduan eta interesgarriagoa izango delako, ez? Aukera gehiago duzulako zure lana barriatzeko, jende gehiago ezagutzeko eta gauza gehiago ezagutzeko ere bai. Kontatu iguzu hori oso aberasgarria izan dela zuretzako lehenengo pertsonan, aipatu duzun, beste pertsonekin egon duzara han bertan, ez? Harremanetan eta kontaktu berriak egiteko balio izan dizula kongresuak ere, pentsatu dut beraientzat ere oso aberasgarria dela, ez? Horrelako topaketa batean parte hartzearena. Bai, nik uste dut orokorrean, guztientzat aberasgarria dela beti kongresu batean parte hartzea, ez da? Eta horrelako kongresu batean, ez? Gertu duzun jendea dagoela, eta ez, mundu osoan barreiatua dagoen jendea, aukera ezberdinak ematen dituela ere, ez? Eguneroko harremanak egiteko, lan komunak egiteko, eta etorkizunari begira ere, igual ideia batzuk ateratzeko, eta elkarrekin lan batzuk egiteko aukerak nahiko handiak sortzen dituelako. Orokorrean, badakigu ziurrenik Euskal Herrian jaioak diren, ikerlariak topatuko zaretela bertan, baina elkartzen zarete nazioartean aritzen diren beste batzuekin, esan nahi dut, nazioartean dauden ikerlariak ere atoz kongresu honetara, edo gehien bat elkartzen zarete Euskal Herrian zabiltzatenak. Kongresua euskara bultzatzeko helburu nagusia izanik, danak euskaldunak, hori horrek ez du esan nahi denak bertan bizi direnik. Batzuk eta tarteka biziko dira kanpoan, aritze lau hilabete egondu den bezala, ez? Baina, zehazki ez dakigu nondikan, esan ez dute zen olako bilbidea dut bakoitzak, ez? Baina bai danak euskal herritarrak direla, bai. Oso, gure partetik nik usteia dena neko ongi azalduta galituela, ez? Izen ematearen ikan irekita dago, bederatzi arte, ipatu dugu, beraz animatuko dugu, ez? Ikerlari taldea ea bertan parte hartzera animatzen den, eta mila esker. Zuei. Zuri. Venga.